Egunon, denai, eskerrik asko, etorri zazten nahi, pantailan beste aldian zaudeten nahi, irati eta horatz, zuei bereziki, eskerrik asko, eta gaur baita ere bereziki, Martin eta Lourdes, hemen zaudetelako, eta gero azalduko dugu bezala, zer ikusi handia dakazutelako liburu honekin. Eta guretzako ere, 15:45 argitaletxeantzako ere, ez da edozein liburu, hau askotan esaten dugu, baina nik uste dut gaur argi geratuko dela, benetan hala dela ez, Su txikian izena du, Su txikian indugu, gero azalduko zute zueke bai. Eta bada baita ere, guk argitaletxe bezala, lan nahi dugun edo gure buruai jartzen dizkiogu ez, holako beste begirada batetik, beste erritmo batian lan nahi dugula, zaila den arren askotan, hor badalako ez, merkatu bat eta ez dakit, dinamika bat argitaletxeen mundu hontan ere, nahi gabe hor sartzea edo bultzatzen zaituna, bino ongi heldu zaigu gurira liburu hau, gure burua ere esateko, Su txikian, ez, hor Aitona Martinek esaten du liburuan, momentu batean, Aitonak esaten du ondo egindako gauzen eran hazten direla aritzak eta pagoak mantxo. Eta guk uste dugu liburuak eta artelanak eta ez, baita ere ondo egiteko mantxo eta zainduta eta mimoz eta inberdiala hortan saiatzen gea, bino gaizki ez, tarteka, liburu hau esku artean hartzen dugunean horrekin gogoratzeko eta horrei eusteko. Orduan, Su txikian, argitaletxeen helburuekin bat egiten du, lan egiteko moduekin edo bat egiten du, eta nahi genuke argitaratu ondoren ere, hala izatea, ez? Eta ez, etengabe argitaratzen eta azkar eta seituan atzian gelditzen dira liburuak, eta nahi genuke honek ere beste poso bat guztia, arrastua guztia, eta poliki-poliki bidea egiten jutia. Eta zuei hitza eman aurretik, Irati eta Olatz, Irati ilustratzailea, Olatz idazlea, zute esan gero zuek ere azalduko zute. Eskerrak eman nahi nizkiek berriz, bereziki Martin eta Lourdesei, eta Martin, liburuko Aitona Martin, kasu honetan pertsonaia erreala da, eta hemen dugu gure artean Martin, eta guretzako eredu zeate, gure belaunaldikuk ikasketa asko eta titulu asko, eta hola ditugu, bino hala ere ze ez jakinak ean ez, eta zenbat ikasten dugun zuen gandik etengabe, eta kasu honetan basuakin eta baserriakin eta lotua done ipuina denez, nik bereziki, eskerrak emanen ez zuten hemen egotetik, eta hoxe, orduan ez dakit, prozesua esan dut, Su txikian izan dela, lehen Irati esan dizut, behitzen ondunaz, noiz hasi ginen honekin, eta 2024ko apirilan, jarri ginen harremanetan zurekin, lehenagotikan testuakin bueltaka eta ibilila ginen, orduan ideia honek 2 urte baino gehiago bintzat baditu, eta oso pozik gaude apirilea hartan zure gana junginalako, asmatu genulako bete-betian, liburua esku artean hartzen duenak ikusiko du seituan, eta hoxe nola izan da zuentzako prozesua, abia puntua, bitartean hartu behar izan dian erabakiak, komentatu pixka zuen bizipenak nola izan dira. Nik egun ondenei, nabarmenduko nuke esku asko izan ditula liburu honek, ze Xabik esan duen bezala liburuak dun historio nagusia edo ekintzaik nagusiak egita, gure atiak intakoa da, beak landatu arazizulako basua eta beak zaintzen dulako. Hortik, historio bat sortu zitekelako idea zuria izan zen, ikusi zen honor zehola zer kontatua, eta hasieratik gaina bukaera argi izan zuen baso handi bat zabaltzen zen, baso handi bat izan bertzula historioak bukaeran. Orduan, heldu nio nik ideai, eta hitzake jarri dizkiot, eta gero esan bezala, eta junetorrikoa izan da, hor elkarrizketak ere izan ditugu, bata komentatu, bestea komentatu, baina Iratik ilustrazio eder hauek eta sortu ditu, eta ikusten da nik uste historia beste puntu batea eramaten dutela ilustrazioiek. Nik hala sentitzen dut sortze prozesu hau edo esku askotakoa izan dela. Niri be pasabilatan lehenengo bilera horretan, ez
Eneko, Xabi eta Olatz Irurokin elkartu eta liburuaren berri eman zidatenean, segiduan konektatu nuen, ni igual aitaren aldeko familiatik, baserri munduko familia batetatik natorrelako, eta zu txikian liburuarekin segituan egin naban bat, ez? Eta ez dakit sortze prozesuari dagokionez igual, lehenengo iruditu zitzaidan baso hori irudikatzeko, zuhaitzen tonu, forma horretan arakatu behar nuela, eta horretan nenbilela, zanaban, segaitik udane protagonistak, segaitik ez dau zuhaitz hile bat edo izaten, ez? Eta pixka bat baso horretara heltzeko irudiek kontatuko dutena, igual herritik basorako bidaia hori izango da, udanek biziko dau paisaia hori, eta hori izan zen prozesuan argi ikusi nabena edo baso hile hori, edo zuhaitz ibiltari hori, paisaian pausatu, etzan, behatu, ikusi pixka bat zelan eraldatzen den paisaia, eta itona pixkat paisaiaren parte izatea, paisaiako mendi, arkaitz, momentu bakoitzean forma desberdina hartzen da bena edo. Eta hori izan zen pixka bat olan sortze prozesuan, gero Olatzekin joan etorrian, eta Xabirekin bebai, joan garena forma emoten da. Pozik zaudete, emaitzakin. Bai, oso gustora. Eta hor dakazute zuek bai eskuartean liburua, eduki aldetik edo ez, uste dugu irakurketa bat baino gehiago eduki ditzakela, edo ez dakite modu askotara irakurri daitekela, eta hortaz ere genuen zuekin hitz egin, zer kontatzen duen, hemen gaudenen artean ikuste aurreratu daiteke, kontatu daitekela pixkat dena ez badare, ez dakit, ze geruza desberdinak ditula esan daiteke, zein da trama, pixkat horren inguruan edo, zerbait komentatu nahi batzute? Nik uste dute irakurketa geruza diferenteak izan ditzakela, eta kaso adinean edo norbere mailan edo gogoan arabera, geruza batean edo beste batean gehatu daitekela irakurketa hori. Historio aldetik edo trama aldetik sinplia da, udane biloba da protagonistetako bat, eta larun bata da, eta Aiona Martinei bisita egiten dio egun bateko gora bera da ateratzen dena, baino egun bateko bisita hortan, Aionak iten edo esaten dituen gauza batzuk udanei ez ditu errexu ulertzen edo ez ditu ulertzen, eta galderak sortzen zaizkio. Hortaz, trama simple edo soil hoi, baina horren gainean galderak sortzen zaizkio udanei, eta hortaz, pentsatzekoa da, irakurtzen du nahi ere, iritsiko zaizkiola edo sartuko zaizkiola galdera horiek. Eta nik uste dute, bada pixka batea hausnarketa eragiteko liburu bat, ez da itxita ematen den zerbait, eta eragiten dula galdera horietatik, akaso, irakurle batei beste galdera batzuk sortuko zaizkio. Eta pixka suan irudiai helduta, esango nuke igual, su bat jartzen digula, su txikianek, eta suak eskatzen du, gonbidapen egiten du, pixka behira jarri, eta suan bueltan elkarrizketan aitzea, eta uste dut izan daitekela geruzaz geruzako irakurketa horietan eman dezakela galderaz galdera elkarrizketak sortzeko, pentsatzen, hausnartzen, aitzeko bidia eman dezakela. Nik igual pixka bat aurreratu hori sortze prozesuarena, baina nik 5 elementu edo irudikatu nituen testua jasota ez, udane bera, protagonista dana eta zuhaitz ibiltari bat lez irudikatzen dudana, Aitona bera, paisaiaren parte dana eta jakituria hori paisaian bertan dago bera. Gero bien arteko komunikazio metafora moduan edo okila, txoria, eta baita udanek galdera pilo bat dauko zen momentu horietan igual txuri gehiago agertzen die irudian. Hori pizka bat, hemen
azaltzen du, baina igual irakurleak be bai, aber zer interpretazio egiten daba. Eta gero ja egongo lirateke basoa osatzen dabien zuhaitzak, zuhaitz anitz eta desberdinak, eta gero etxeak edo eraikinak herritik baserrirako ibilbide horretan, ibilbidean ezagutza hori ematen dutenak, ez? Herriko eraikin handietatik hasi eta baserri, txabola, zo inguruko etxeetara salto eginez edo pixka bat, eta igual ez die ilustrazio errealistak, gehiago die, poetikora jotzen dutena, pixkat irakurlea, hausnarketa, olatzek botatzen duten galdera horiei, hausnarketa ondino sakonago bat egiteko, behatzeko irudia pausatu, eta galderekin eta irudiakin jolasteko pixka bat. Uste dut hor, nuke laguntzen dula asko, irudi poetiko edo ezokila ere agertzen da horri alde guztitan, eta uste dute laguntzen dutela ilustrazio horiek ere, horre elementu batzuk badaude, errepikatzen dienak, edo igual protagonismo bat badakatenak, ez, basua, sasia, okila, eta laguntzen dutela ilustrazio horiek, pixkate, simbolo izaera ematen edo ulertzen beste modu batzutara, edo beste bide batzuk irekitzen. Esango nuke. Bai, hori lortu nahi genuen gaina, horrek askotan zailtzen du, baita zeinei zuzendua doan, ez, liburua edo gero eskatzen digute askotan adina eta ez, sailkatzeko eta mugatzeko, eta kasu honetan zaila da, bereziki zaila da, justu geruza asko ditulako, ez, eta adinen arabera, edo pertsonan arabera, ipuin zuk esantzun, ez, trama simple hori irakurri eta horrekin geldituko dira batzuk, mino beste batzuk, jongo dira sartzen, ez? Guk adibidez, aurren irakurle talde batean kontatu nien ipuina, eta egon ginen gero elkarrizketa txiki bat hilen, eta agertzen dira gauzak, ez? Guk igual asmo bat dugu gaina askotan, eta gero nola hain irekita utzi dugun, ez? Okilak zer esan nahi duen, hilian askotan udanen buruan agertzen dira, eta galderak izango dira edo, ez? Eta zuhaitzak beak, bai? Ez da gauza bera pinua, edo aritza eta pagua, ez? Eta zertikan landatzen zen lehen pinua, zer esan nahi du horrek, zer eraman daiteke hoi, kulturara, hizkuntzara, hor metaforak eta simboloak eta sasila jokua eman dezakete, horre aur batek esantzun adibidez, ez? Gero, bukaerako baso handi hortan, oraindik Altona agertzen da, ez? Arkaitz edo mendi moduan, eta Karo, eski Altona betirako egongo da bizirik, ez? Basua orduan bitartian mintzat, orduan, ematen du jokua, hasi gaia probatzen, gure egia esan pozik daude, eta, ipatu jo zuten geruza horiek, irakurlian baitan gelditzen dira, mendik aurrea. Eta azken, galdera edo gogoeta batzuk iteko, igual, album hau iraganea beira, orainaldira beira, etorkizunea beira, noa beira edo, begira da non jarri zen duten zuek hau idazteko garaian. Asmoak behintzat, historian hiru demorak agertzen dira, esan bezala larun bateko ekintza delako ez orainaldian bisita egiten dio udanek Altonai, baina iraganea beira ere jartzen gaitu, azken batean historia kontatzen duen gai nagusitako bat badelako bi belaunaldien arteko diferentzia edo mundu ikuskera ezberdinen arteko haustura edo talka. Orduan bada pixka bat iraganea beira jartzen gaitun historioa ere. Baina nahi behintzat, nahiko nuke pixkat, eta ustut badela, etorkizun nahi beira jartzen gaituna ere. Marina Garcesek aipatzen du gizakiak badula gaitasuna, izan behar lukela behintzat, bere burua eta inguratzen du mundua hobetzeko. Hitz egiten du denbora bizigarriaz eta mundua hobetzeko, gizakiak bere burua eta mundua hobetzeko duen gaitasunaz. Eta promesez hitz egiten duen liburu batean, aztertzen ditu promesak, nola geota gehiago kostatzen zaigunak aso, zerbait hitzematia, horrei eustia, eta azpimarratzen du ze gaitasun duen edo nola duen gaitasuna promesa batek, hitzematen dugun zerbaitek, beste etorkizun bat irudikatzeko eta hortaz beste etorkizun bat sortzeko. Eta buruan pixka bat hori nula, ustot parekatu daitekela, kasu honetan behintzat, baso bat sortzia, promesa bat itiakin. Azken batean, ekintza baten bidez, adierazten delako, nik nahi dut etorkizun hobe bat edo etorkizun
etorkizun hobe bat ainaz sortzen zuentzat. Eta, bueno, uste dut badula puntu hoi, eta nolazpate badela, gaur egunean hain distopiak eta hondamendiak eta hain ezkor ikusten edo ikusarazten diguten mundu hontan, badela ekintza iraultzaile bat edo. Eta hortaz nahi nuke istorio honen bidez ere horre galera batzuk aipatzen dira, mundu ikuskera bat edo basuakin edo naturakin harremantzeko modu bat galdu zaizkigu, aldatu dira, galdu da hizkuntzaren modu batean, munduan egoteko modua aldatu zaigu. Baina, uste dut interesgarria dela galerak galdera bihurtzia betire mundu bizigarriago eta mundu egokiago baten alde indezaten, eta hortaz uste dut, nahi nuke behintzat, etorkizunei begirako istorio bat izateare. Zer esango dugu komentar? Nik uste dut, gaiak zein dian galdetu behar ditzuten, baina, zein gai bat baino gehiago izan ditzakela esan daiteke, eta aipatu dira, igual, azken ohitura badugu galdera labur batzuk iteko, eta justu liburuan agertzen dian esaldi edo ideia batzuk erabiliz, galdetu nahi nizuten, denbora norantz joaten den, aurrerantz edo barrurantz liburuan agertzen den galderetako da, eta zer esango zenuketen. Galdetzia erraxa da, akaso, pentsatzen jarrita. Bueno, esango nuke badela puntu batean, ez dakit irakurketa batean edo elkarrizketa batean, hausnarketa giroan sartzen geanean, igual bestelakoa da denboran pertzepzioa, diferente bizitzen dugu, eta akaso esan daiteke, kasu horietan, pixkat igual, ez dakit, barrura egiten dula denborak edo, ez dakit, zirkuluka edo beste arrasto bat uzten digula behintzat, esango nuke, irakurketak edo hausnarketak badula almen hori. Bai, horrekin bai, eta nik igual zuhaitzaren aste horretan, kanporantz, egiten dau denporak zuhaitz baten aste prozesu horretan. Baina egia dabe, gugan igual zirkuluan edo barrurantz. Liburu honek ematen du aukera, ez? Badu kontaketa hola da, ez egiten moran lineal edo aurre egiten duen kontaketa bat, bino badu, ez? Denbora igual beste modu batea. Eta gero kanpora egiten dugu da, ez da? Norena da, zu txikian, jabetzaz eta, ez? Norena da basoa, agertzen dira ideia horiek baitaren liburuan zehar, eta liburu hau norena da. Bueno, esango nuke baina arte guria izan dela, momentu batzutan pixkaten sekretupekoare bai gainea, baina, esan dugu sortzaile asko, baina, uste dut guria izan dela, eta, hemendik aurrea, irakurleana, eta pixkat azaldu dugu, baina irakurle bakoitzak ingo du bere bidea, eta iritsiko da puntu batea beste batea, baina uste dut, ez dakit, beste su batzuk sortu daitezkela, edo su txikiak beste forma batzuk hartuko ditula irakurleen burutan. Eta zer esango zen jokete, gaina zue bilek sortzaile izatiaz gain irakasleak zeate, badakizute bitartekariak, ze garrantzi duen, literaturan, eta batez ere liburuak aurrengana iristeko, eta nola iristen dian, eta nola lantzen dian, edo ze esango zen jokete liburu hau esku artean hartzen duen aurrari, bino baita ere bitartekariari. Haitu honen inguruan ere pixka bat? Otxadaz, zu txikian irakurtzeko liburu da, ez da? Galderetan pausatu eta hausnartu eta denporaz hartzeko, ez? Bai, eta pixka bitartekarian rolai edo funtzioa helduta, uste dut badela aukera ematen du, ez? Aurrekin edo irakurketa hortan lagunduta, galderei heldu, elkarrizketa sortu eta bitartekarian lana izan daitekela hori, ez? Irakurle gaztetsuagoa laguntzia, lagunikia eta hoxe, elkarrizketai eustia edo sortzen laguntzia edo hortako aukera ematea. Ez dakit, zerbait esateko gogoz gatu zeaten, edo bestela aipatu nahi genuen baita ere liburu honekin batea kantu bat sortu dugula. Ja, ohitura bihurtzen nahi da, gure argitaletxean, hirugarren kantua da, eta, iruditzen zitzaigun ematen zula, ez? Zerbait berezia, proiektua bereziagoa egiteko aukera, eta Itziar Ugarte poetak idatzi du kantuan letra, eta Olatz Salvadorrek musikatu du. Bideo eta guzti, zabalduko da aurreago, bino gaur hemen aurkezpena genunez, nahi genizuen bintzat zuei audioa kanta zein den erakutsi, hemen esklusiban entzungo du, eta horrekin
zuek ezagik galderaik bali mazute... Ni galdera zear interpretan kokatzen zuen. Ba, hau izaten da, guk arazo hau eukitzen dugu liburu askokin. Ze egia da, zuek entzun da, momentu batien pasatzen burutik. Aur literaturan kokatu behar da edo filosofiako atalian liburu hau, ez? Eman dezake bitarako ere. Ez dakit, guk 8 urtetik aurrera jarri dugu. Ze, bueno, batzutan nahi ez erantzun inber dugu, ez? Galdera eta adibidez elkarbanaketak eskatzen du eta jarri dugu 8 urtetik aurrera. Bai, bueno, gazteagoek irakurri dezakete, bai, noski, eta segurazki, ba, udan Aiona bisitan di joan historiotxo irakurriko dute, bino, heldu askok irakurri dute egun hauetan, gure inguruko heldu askok, eta, bueno, oso politia jaso dugu bueltan, badakigu helduei gustatzen nahi zaiela, helduentza da, bueno, helduentzat ere bada, eta gaztientza da, eta aurrentza da, jarri dugu 8 urte, ba, irutzen zaigulako zukua ateratzeko eta pixkatea, ez, barruko geruza horietara errexago iristeko, ba, igual adin minimo bat edo jarri berren nula. Bino hortik aurrea, nik uste adinik ez dula liburu honek. Ba, orduan jarriko dukanta eta honekin bukatzen dugu gaurkoa, eskerrik asko. Eskerrik asko.